Proteinen eraldaketa egoera fosforilatu eta ez fosforilatuen artean gaur egun entzima jardueraren modulazio itzulgarriaren mekanismo nagusienetariko bat da. Proteina tirosina fosfatasa entzimak proteinen tirosina hondakinen fosfato taldeen desfosforilazio erreakzioa katalizatzen du eta forma ugari aurkitu ahal ditugu, horien artean plazentan aurkitzen direnak. Frakzio disolbagarritik zein plazentaren zantiki partikulatutik purifikatu zen proteina eta kasu honetan PTP1B isoforman zentratuko gara. Artikuluari dagokionez, hau Journal of Biological Chemistryn argitaratu egin zen 1998an. Purifikazio prozesuari dagokionez, hainbat urrats eman ziren. Lehenengoa plazenta bera eskuratzea izan zen. Behin hori edukita, irabiagailu baten bitartez, lagina homogeneizatu egin zen eta ostean zentrifugatu egin zen. Zentrifugazioaren ondoren, gainjalkina hartu eta hainbat kromatografia burutu egin ziren. Lehenengo kromatografia ioi kromatografia bat izan zen, DAE zelulosa DE52. Bigarren kromatografia gel kromatografia bat izan zen, Cefakril S200ekin. Ostean, afinitate kromatografia bat izan zen, Afil Gel Blue erabiliz, hau hirugarrena izan zelarik. Laugarrena besterako ioi kromatografia bat izan zen, polilisina sefarosarekin. Ostean, esklusio kromatografia bat egin zen, hau bosgarrena izan zelarik, eta hau FPLC-an egin zen. Azkenengo kromatografia afinitate kromatografia bat izan zen, seigarrena, tiofosforil RCM lisosima sefarosarekin. Purutasuna bermatzeko helburarekin SDS-PEITZ purutasun froga erabili zen. PTP bat beren elektroforesia 100%ko kontzentrazioko SDS poliakrilamida gelean egin zen non 3 zutabe aurkituko ditugu eta bakoitzean hurrengoa aurkituko dugu. Lehenengo zutabean, kromatografiaren aurretik dugun lagin gordina izango da. Proteina kutsatzaile asko ditu, baita PTP bat B bera ere. Bigarren zutabea. Afinitate zutabera lotu ez diren proteinak izango dira. PTP bat B ez luke hemen egon behar. Hau zutabera ondo lotu denaren seinale da. Hirugarren zutabea. Proteina purifikatua izango da hau. 35 kilodaltoneko banda indartsu bat ikusten da, eta horrek baieztatzen du PTP bat B ondo isolatu dela. Bestalde, gelaren tindatzaileak Comasi Blue izan zen, laginan dauden proteina guztiak ikusteko aukera ematen duena. Erreferentziazko proteinak ere erabili ziren pisu molekularreko markatzaileak, bakoitzari pisu molekularra ezaguna delarik. Zenbakitutako gesiek markatzaile bakoitza zer posiziotaraino migratu duen adierazten du, eta horrek proteina purifikatuaren pisu molekularra estimatzen laguntzen du. Hurrengo atal honetan, aurretik aipatutako kromatografien kromatogramak aztertuko ditugu. Kromatograma hauetan zentratu egin behar gara hurrengo ataletan. Alde batetik, beltzez PTPasaren aktibitatea adierazi egingo da. Puntu txuriekin proteina bera, eta lerro etenarekin konduktibitatea. Gauzak horrela, PTPasaren aktibitatearen pikoak eta proteinarenak aztertu eskero, bat egite duten guneetan gure PTPasa proteina daukagunaren adierazle izango da. Kromatografia hau DA zelulosarena da, honetan PTasa solugarriak agertu egingo dira. Honen fluxua 525 ml ordutakoa da eta frakzioak 35 ml dira. Gainera, esen PTPasarik detektatu lehenengo frakziotik 100. frakziora arte. Bigarren kromatograma hau gel kromatografiarena da zeina Cefaril S200ean egin zen. Honetan PTP bat B solugarria aurkitu dezakegu. Fluxua 60 ml ordutakoa izan zen, frakzioak 7,5 ml izan zirelarik. Gainera, gesien bitartez aurretik aipatutako markatzaileak adierazten dira. Hirugarren kromatograma, Afil Gel Blue erabiltzen duen afinitate kromatografiarena izango da, non PTP bat B solugarria ere aurkitu egingo dugun. Honetan frakzioak 10 ml dira eta fluxua 100 ml ordukoa. Laugarren kromatograma ioi kromatografiarena da zeinetan polilisina sefarosa erabili egiten den. Kasu honetan aurrekoan bezala frakzioak ere 10 ml dira eta fluxua 100 ml ordukoa. Hurrengo kromatograma FPLC gel iragazpen kromatografiarena izango da, non frakzioak 2 ml diren eta fluxua 90 ml ordutakoa. Azkenengo kromatograma afinitate kromatografiarena da, non tiofosforil RCM lisosima sefarosa erabili egiten den. Kasu honetan frakzioak 2 ml ziren eta abiadura edo fluxua 90 ml ordukoa. Azken kromatograma hau aztertzerakoan ikusi dezakegu nola aktibitatearen pikoa eta proteinarenak nahiko parekoak diren posizioari dagokionez, eta aktibitatean pikotik haratago aktibitatea 0 balioa eskuratzen du.
Guzti honi esker esan dezakegu gure purifikazio prozesua nahiko egokia izan dela. Hona hemen purifikazio taula non aurretik aipatutakoaren emaitzak ikusiko ditugun. Proteina kantitateari dagokionez nabarmen murrizten da, 5.030 miligramotik 0,2 miligramora arte. Aktibitate espezifikoa 46,78 unitate miligramora arte handitzen da. Purifikazio maksimoa 10,88koa da eta errendimendua 10,10,4koa. Proteina totalaren kuantifikaziorako Bradford metodoa erabiltzen da. Metodo kolorimetriko bat da, zeinetan Comasi Brilliant Blue erabiltzen den. Honen absorbantzia maksimoa 465 nanometrokoa da eta aminoazido basikoetara lotzen da. Comasi Brilliant Blue gure intereseko proteinara lotzen da bere zurgapen balioa aldatuz eta proteinaren kontzentrazioaren neurketa ahalbidetuz. Zehazki, absorbantzia maksimoa 465 nanometrotik 595 nanometrora pasatuko da. Teknika hau erabiltzeko beharrezkoa izango da ere kurba estandar bat prestatzea, kasu honetan BSA-ren bidez prestatua. Aktibitate enzimatikoa neurtzeko P22 fosfato ez organikoaren askatzea tirosina hondakinetan fosforilatutako RCM erisozimazko substratu batetik neurtzen da. Zehazki, jarduera enzimatikoa kuantifikatzen da minutuko P22 fosfatoaren askapenaren arabera. Prozedura hurrengoa izan zen. Lehenik eta behin, PTPasa 0,02 ml A buferrean diluituta dagoena 0,02 ml A buferrarekin nahastu eta 5 minutuz 30 gradu zentigradutan berotu zen. Ondoren, fosforilatutako sustratuaren 0,02 ml gehitu eta erreakzioari hasiera eman zitzaion. Erreakzioa orokorrean 10 minutu ostean gelditzen da, TCA-ren, azido trikloroazetikoaren 0,18 ml eta BSA-ren 0,02 ml gehituz. Behin erreakzioa bukatu zela, zentrifugatu egin zen 12.500 isajetan 3 minutuz. Azkenengo urratza aktibitatearen kuantifikazioa bera izango da. Horretarako gainjalkinaren 0,2 ml hartu ziren eta erradioaktibitatea neurtu zen Beckman LS6000 Estillation Counter baten bidez. Gauzak horrela eta kontuan hartuta PTPasaren aktibitatearen unitate bat askatutako 1 nanomol fosfato minutu moduan definituta dagoela, entzimaren aktibitatea neurtu zen. Gainera, kontrolak egin ziren non-esen PTPasa gehitu ziurtatzeko fosfato ez organikoak erreakzioaren katalizitik zetozela eta baita baieztatu zuten erradioaktibitatea fosfato ez organikotik zetozela molibdato isobutil alkohol bentzeno extrakzio prozeduraren bidez. Orain, Nipostrongylus brasiliensis azetilkolinesterasaren bertsio mutatuaren inguruan hitz egingo dugu. Proteina hau proteina birkombinatu bat denez, proteinaren adierazpena eta purifikazioa apur bat ezberdina da. Artikulu honetan adierazpen heterogeneoa eta purifikazioa burutu izan da. Azetilkolinesterasa basatiak azetilkolinaren hidrolisia katalizatzen du, eta produktu gisa azetilkoa eta kolina ematen ditu. Entzima honek berebiziko garrantzia dauka nerbio sisteman eta seinale neuromuskularren transmisioan, baita Nipostrongylus brasiliensis bezalako nematodetan ere. Artikuluan M301 mutazio duen azetilkolinesterasa erabiltzen da. M301 A mutazioak 301 garren posizioan dagoen metionina ordezkatzen du alanina batez. Aldaketa horrek poltsiko katalitikoa eraldatzen du, eta azetiltiokolinarekiko sentikortasuna handitzen du. Beraz, azetilkolinesterasa entzimaren bertsio mutatuak azetiltiokolina bakarrik ezagutzen du. Tiokolina eta azetilkoa sortuz. Bideo honetan emandako informazio guztia artikulu honetatik atera da. Artikula bioteknologia eta bioengineering aldizkarian argitaratu zen 2006an. Purifikazioa egin baino lehen Nipostrongylus brasiliensisaren azetilkolinesterasa M301 A mutatuaren genea adierazi behar da. Pichia factoris legamia ostalari bezala erabili zen adierazpenerako. Pichia pastoris legamia unizelular bat da, merkea manipulazio errazekoa eta itzulpen ondoko eraldaketak egiteko kapaza dena. Azetilkolinesterasa M301 A mutatuaren adierazpenerako PPIC-Z-alfa-B plasmidoa erabili zen. Plasmido honek hainbat ezaugarri ditu proteinaren adierazpenerako. Hala nola AUX promotorea, polilinkerra eta alpha-mating pro faktorea. Hasteko gorriz AUX promotorea daukagu. Promotore hau promotore induzigarria da eta hazkuntza medio konbentanolaren bidez induzitzen da. Polilinkerra berdez agertzen da. Polilinkerrean proteinaren gene mutatu bat txertatzen da.
Horretarako interesezko geneak kodetzen duen mRNA isolatu behar da lehenengo, oligotezutabaiko kromatografia batekin. Eta mRNA daukagunean alderantzizko transkriptasa baten laguntzarekin cDNA lartuko dugu. cDNA hori izango da polilinkerrean sartuko dugu. Laranjas alfa-meitin profaktorea dago. Profaktore honek bultzatuko du Pisia factoris legameak proteina sekretatzea hazkuntza mediora. Horrek itu proteinaren purifikazioa erraztuko du. Behin azetilkolinesterasa genea polilinkerrean txertatu dugula, Pisia factorisean transformatuko da vektoria. Eta adierazpena hasiko da. Pisia factoris legameak bai arnasketa aerobiko zein anaerobiko egiteko gai da. Baina haiek aerobikoa nahiago dute. Baina legamia hauek metanol altuko medioan inkubatu behar dira azetilkolinesterasaren genea induzitu ahal izateko. Eta metanolaren metabolismorako oxigeno kantitate handia egon behar da eskuragarri. Hori lortzeko eraginkorragoa izango da legamiak hartzidura egitea oxigeno gehiago eskuragarri izan dezate. Hazkuntza medioa osatzen duten osagaiak bi taldetan sailkatuko ditugu gauzak sinplifikatzeko. Alde batetik edozein zelula hazkuntzatan erabiltzen diren oinarrizko ezaugarriak daude, eta bestetik osagai bioerreaktiboen taldea. Hauek lagunduko digute gure proteinaren adierazpena sustatzen. Baina horiek geroago sakonduko ditugu. Orain, oinarrizkoetan zentratuko gara. Hasteko legamia estraktua erabilizena. Hauek gure zelula ostalariak izango dira, eta bertan adierazpena gertatuko da. Bestetik peptona eta glizerola soluzioak daude. Hauek nitrogeno eta karbono iturriak izango dira, urrenez urren. Ondoren potasio fosfato indargetzailea dator. Horrek pH-a konstante mantenduko du 6,8 inguruan. Gero zeosina daukagu. Hau legamien adierazpen sistemetan erabiltzen den antibiotikoa da. Legami transformateen hautaketa egiteko erabiltzen dena. Azkenik PTM bat gatz soluzioa eta antiaparra produktua botatzen dira. Produktu horien funtzioa medioa nutrientez aberastea eta hartziduran agertu daitekeen aparra kentzea izako da. Orain, osagai bioerreaktiboak aipatuko ditugu. Alde batetik metanola dago. Metanolak azetiltiokolinesterasaren birkombinatuaren adierazpena sustatzen du. AUX promotorea induzitzen baitu. Bestetik magnesio sulfato soluzioa botako dugu. Magnesioa berebiziko kofaktorea baita DNA polimerasaren funtzionamendurako. Aipatu beharra dago hazkuntza medio hau gure abiapuntua izango dela proteinaren purifikazioan. Izan ere proteina kanpo mediora sekretatzen denez, artikuluan lisi bufferrik ez zen erabili eta hazkuntza medio isolatutik hasi zen. Kultibo zelularra hainbat egunez fermentatzen utzi ostean, kultibo medioa hartu eta zentrifugatu zen, 10.800 jetan 15 minutuz. Pisia factoris zelulak jalkinan geratu ziren eta baztertu ziren. Gain jalkinean legamian jariatutako azetiltiokolinesterasa dago, eta hau gorde zen purifikaziorako. Gain jalkina kontzentratu behar da ondoren. Horretarako crossflow ultrairagazpena erabili zen. Metodo horretan miliporo mintz bat erabiltzen da, ura eta molekula txikiak bestaldera pasatzen dituena. Eta aldi berean proteinak pasaraztea eragozten duena. Mintzaren cut-off balia 50 kilodaltonekoa da. Esan bezala, azetilkolinesterasadun gain jalkina abiapuntu moduan hartu zen purifikaziorako. Gain jalkina purifikatu gabe dagoenez hainbat proteina agertzen dira. Kentzen joan behar direnak purifikazioak aurrera egin ahala. Purifikatzeko anioik trukeko kromatografia gauzatu zen bigarren pausu baten moduan. Kromatografia honetan Q zefarosa HP zutabe bat erabili zen. Kromatografiarako fase mugikorra A-bufferra izango da. Hau da, 6,6 pH-ko potasio fosfato indargetzaile bat. Buffer honek pH-a 6,6an finkatuko du, eta gainerako proteinen karga zehaztuko du. Fase geldikorraldi zefarosasko erretzina bat izango da. Txertatutako aminoi esker karga positiboa ukiko duena. Gure azetiltiokolinesterasak 5,5 pI-a duenez, 6,6 negatiboa izango da, eta erretzinari lotuta geratuko da. Ondoren, eluitzeko B-bufferra erabiliko da. Indargetzaile honek aurreko potasio fosfatoko soluzioaz gain sodio klorurua ere badauka. B-bufferraren dosia zutabean sartuko da, automatikoki, programaren agindua jarraituta. Buffer honek gure proteina kloruro ioiarengatik ordezkatuko du. Kloruro ioiek afinitate gehiago izango baitute erretzinara lotzeko. Horrela gure proteina eluitzea lortuko du. Artikuluan, bi pausu bakarrik deskribatzen dira proteinaren purifikazioan. Hau da, proteina purifikatzeko crossflow ultrairagazpenarekin eta nioi trukeko kromatografiarekin nahikoa izango da proteina purifikatzeko. Dena den kromatogramak eta purifikazio taulak analizatuko ditugu orain, metodoaren eraginkortasuna behatzeko. Kromatograma honek bi gauza adierazten digu. Alde batetik, volumenen absorbantziak. Hauek pikoz berdinetan ikus daitezke grafikoan. Grafikoan 3 piko nagusi bereizi daitezke. Pikoriek proteina mota bati dagokie.
Grisez markatutako pikoa azetiltiokolinesterasaren aktibitate gehien erakutsi duena da. Hau da, 900 eta 1100 bitarteko frakzioak isolatu beharko liratezke purifikatzeko. Bestetik, kromatografiaren momentu guztietan egondako gatz kontzentrazioak ageri dira. Eta hemen ikusten den bezala gatz gehiketa modu eskalonatuan egiten da. Artikuluan burutasuna bi eratara frogatzen da, SDSPH eta geliragazpeneko kromatografiaren bidez. Hasteko SDSPH bidez egindako elektroforesia azalduko dut. Elektroforesio honetan 12,5 poliakrilamidazko gela, euskarria, markatzailea eta kargatu beharreko laginak erabili ziren. Baita tindatzaileak eta Western blot egiteko mintza ere. Hainbat kaleak kargatu ziren. Ezkerrean dagoen kalean markatzaileak kargatu zen. Markatzailean pisu molekular ezaguneko hainbat proteina daude, erreferentziatzat hartzen direnak. Itu proteinaren pisu teorikoa eta esperimentala bat datozela frogatzeko. Lehenengo kalean, hazkuntza medioa frakzio bat kargatu zen. Argi ikusten da purifikaziorik ez dela gertatu. Bigarren kalean, fluxu gurutzatutako filtrazioa egin ondoren hartutako frakzioa kargatu zen. Zertxo bait purifikatuta dagoela ikusten da. Hirugarren kalean, anioi trukeko kromatografia egin eta gero, aktibitate gehien zuen frakzioa kargatu zen. Hemen, goi mailako purifikazioa antzeman daite. Geliragazpeneko kromatografiari dagokionez, superosa 6HR zutabea erabili zen. Fluxua 0,5 ml minututara zehaztu zen, eta 20 mm potasio fosfatoko indargatzailearekin orekatu zen. Bertan sartu zen anioi trukeko kromatografiako aktibitate handineko frakzioa. Purifikazio taulak erakusten digu proteinaren purifikazioa nahiko ondotera dela. Izan ere, aktibitatea entzimatikoa 159 milioitik 128 milioira arte jaitsi da. Eta aktibitate espezifiko aldiz 3.000 igo da. Proteina kantitatea txikitu egin da, eta amaierako errendimendua 197koa izan da. Proteinaren kontzentrazioa determinatzeko Bradford metodoa erabili zen. Metodo kolorimetriko bat da, zeinetan komasi brilliant blue erabiltzen den. Komasia aminoazido basikoetara lotzen da eta proteinaren absorbantzea aldatzen du. 475 nanometrotik 585-tera. Horrela, proteinaren neurketa ahalbidetzen da, ondoren zuzen patroi bat egin behar da. Horretarako bezearen kontzentrazio ezberdin ezagunak dituzten soluzioak prestatzen dira, eta hauek zurgatzen duten absorbantziarekin alderatuta zuzen patroia eraikitzen da. Absorbantzia versus kontzentrazioa. Azkenik, itu proteinaren absorbantziarekin kontzentrazioa ekstrapolatzen da. Artikuluan, Hellman metodoa erabili zen aktibitatea neurtzeko. Metodo horretan azetil-tiokolinesterasak azetil-tiokolina apurtzen du, eta hori egitean tiokolina eta azido azeptikoa sortzen dira. Tiokolina DTNB erreaktiboarekin erreakzionarazten da, eta 5-tio-bi-nitrobenzoikoa sintetizatzen da, kolore horia daukana. Kolore aldaketa hori espektrofotometroaren bitartez hautematen da. Hortaz, zaila entzimatiko ez zuzen baten aurrean gaude. 5-tio-bi-nitrobenzoikoaren absorbantzia 412 nanometrotan neurtu zen. Absorbantzia eta zurgapenaren koefiziente molarra, hau da, 13.600 litro zati mol zati zentimetro dela jakinda, aktibitate entzimatikoa modu erraz batean kalkula daiteke.